Herrien historian une kritikoak izaten dira, gertaera erabakiorrak. Une hoietan atzera begiratzea ezinbesteko gertatzen da aurrera pausu egokiak emateko. Koldo Mitxelena gerragaraiko belaunaldi gaztearen ezaugarri dugu. Hizkuntzalari bikaina, kulturgizon ospetsua eta politikari konprometitua, euskarak eman duen nazioarte mailako hizkuntzalaririk garrantzitsuena. Hemen, Gipuzkoako Errenteria herrian, Goiko kaleko 6. jaio zen Koldo Mitxelena Elizalt, 1915 urteko abuztuaren 20. Botargile apal baten semea, errenderiar irakasle ospetsuenen zerrendan sartuko da eta filologia eta hizkuntzalaritza landuko ditu Bonaparte, Azkue, Urkijo eta Unlebeken bideari jarraituz. 1915 Errenteria Gipuzkoako industrializazioaren eredu dugu. Tejidos de lino, fabrilanera, papelera eta abar ditugu horren lekuko. Errenteriak 6.000 biztanle bazituen ere, etorkinek eta hoien artean iparraldekoek biztanleria nahasi eta pentsamoldean hitzekoa osatzen dute. Koldoren aitona, Isteban frantsesa, Donibane Loitzunetik etorri, ezkondu eta etxe honetan bizi zen. Koldoren aita, Rafael Mitxelena, Donostiarra zen eta Josefa Elizaltekin, Istebanen alabarekin ezkondu zen. Koldo seme bakarra zen. Pentsa daiteke bizitzan zehar izandako ezbeharrak Koldorentzat ziztagarri eta eragingarri izan zirela. 5 urte zituenean, orkatilean gaitz batek hartu eta 3 urte luzez etxetikia atera gabe egon zen. Kalera irten eta eskolara joaterik ez zuenez, idazteari eta irakurtzeari eman zion. Gerora jorratuko zuen bidearen oinarriak eraikitzen ari zen. Julio Verne eta Salgari zituen gogokoen hasiera batean. Baina geroago, etxean bizi zuen euskaltzale giroari esker, Zeruko Argia, Lizardi eta Lauaxeta idazle abertzaleen liburuak bere pentsaera moldatzen joan ziren. Nik nonbait esplikatu dut, alegia, zera, ni abertzaletu egin ditzela, eta ez dakida nola, noski, etxeko girua alde hortakoa zen, baina nahi ez ziaten segula sermoirik bota. Baina orduan bat batien, ezagit, zerien 29 edo, ni bat batien abertzaletu egizan, zagin nola. Mitxelena Elizaltarrak, karlista girokoak baziren ere, abertzaletu egin ziren eta Koldo Eusko Alderdi Jeltzalean sartu zen. Garaiko euskaltzale giroan erabat itxasten da, bai kirole ekintzetan, zein kultura eta sindikal mailan. Koldok lan utzi gabe, 1935ean batxilergoa bukatu zuen Donostiako Institutu Zaharrean. Ikusten dut, gizon handi bat, asko zekilena, bere errendia asko batia zuena. Koldo Mitxelena intelektual bat izan zen, baina intelektual konprometitu bat. Berak esate zuen bezala, bera lehendabizi gizaki bat zen, bigarren demokrata bat, demokrata antifrankista bat izan zen, eta gero abertzalea. Mila 1936ean gerra hasi zen, eta Eusko Gudarostean sartzeko izena ematen du. Ura, 12 urte iraungo zuen amesgaiztoaren hasera besterik etzen. Gu genituen, harriz edo egindago palpitu moduko gauza batzuek, nosesetak ikusi zuen argi eta garbi. Guri bila baldin mazeto zen, eta gu parapetuetan gelitzen baldin baginan, alde ingo genuela, beste gabe eta orduan, gu aurrera sartu ginen. Eta nik orduan artean, bitiro ero botian ditu jauen garekin nora, fusila horan eraman, oendik zera... zera oendik kendu gabe lekua eta bestia sartu gabe, bai. Eta hola esen egon, eta ez nekien zer esan, eta berak eretzekien, nonbait, baina berak hitza lehenago etorri zitzaion esan zion. Esan zidan, hau, adonde bas? Koldoren lehenengo ekintza militarrak Oiartzunen eta Errenterian bertan izan baziren ere,
Benetako infernua usurbileko handatza bendian ezagutu zuen. Armatzat eskopeta, buzua uniformetzat eta disiplina saseta komandanteak ezar zezakeen. Ez ziren militarrak eta lehenengo enfrentamentu haiek gogorrak izan ziren. Koldok 21 urte zituen. Gudariak Loiolan kontzentratzen dira, baina atzera Lekeitioraino erretiratu beharrean aurkitzen dira. Koldok bere lehen fusila eskuratzen du. Fusilarekin batera, konbentu batean topatutako latinaren gramatika darama motxilan. Berriatu defendatzen ari zirela, tiroak botatzeaz gain latina eta Lizardiren poemak irakurtzen saiatzen da. Yo me acuerdo... Gogoan dut gertaera bitxia bezala, eta sekula ahaztuko ez zaidana gainera. Gau batean nire batalloieko ofizialen artean gertatua. Gauetan erorketak aztertu ondoren, ofizialen koadroak berregituratu behar izaten ziren, hurrengo goizean batalloia antolatua ahal izateko. Esan bezala, gau hartan, Lemoa inguruko basarri batean eztabaida gogorra sumatu nuen. Oihuak entzuten ziren eta ikaratuta nengoen. Arrazoia zera zen. Gure batalloieko komandantea zen Felipe Lizasok, Koldo Mitxelena kapitain gradura igo nahi zuela. Sansinenea kapitainak aldiz ez zuen horrelakorik nahi. Ze haren ustetan, agian babestuago egon zitekeen zuen graduarekin. Etzen horrela, baina ark uste zuen arrisku txikiagoa korritzen zuela konpainiako kapitain batek baino. Une horretan nik nuen horren berri. Eta besteen aurretik Sansinenea bileratik atera zenean oihuka eta sututa honako hau esan zidan baserriaren atarian. Nik galdetu bainion, baina ze gertatzen zaitzue, ze izan da, eta ark erantzun zidan. Zuk ez dakizu Pakito, Koldo Mitxelena jakintxua dela. Euskararen etorkizuna da. Koldoren bizitza nola edo ala salbatu behar dugu. Ze ego guztiok hil gaitezke, baina Koldok bizirik iraun behar du. 1957ko urtarrilaren 28an zauritu eta Harriluzeako ospitalera eramaten dute. Handik gutxira berriro gaixotu eta Bilboko eskolapioetan zegoen eritetxera daramate. Bueno, eskolapioak ospital modura zeuden. Eta, bueno, nik zerbait izan nuen, ez gauza hondik, kainonazo batekin, baina ez da horregatik, ni hasi nintzen bera eta oso eratxarrian nengoen, Nazionalek hartu zutenean, gorriak ikusi zituen. Santoñara erretiratu behar izan zuten gudariek. 1957ko abuztuaren 27an atxilotu zuten eta Duesoko kartzelara eraman. Beste 24 gudarikin batera epaitu eta 7 Koldo Mitxelena zen haietako bat herio zigorra ezarri zioten. Manuel Egidazu, Jose Ibarbia eta Felix Otamendi berehala afusilatu zituzten. Koldok, hala esan badaiteke, suertea izan zuen eta libratu egin zen. Handik 2 urtera jakin zuen Frankok herio zigorra barkatu egin ziola eta 30 urtetara kondenatu zuela. Kartzela ezberdinetatik pasako da, Dueso, Larrinaga eta Burgos. 1953an, 30 urteko kartzela zigorra ahalegin intelektualagatik 14 urtera jaisten diote eta kalera ateratzen da baldintzapeko askatasunarekin. Berriro ere, egoera larriari etekina aterako dio Koldok. Burgosen emango zituen 5 urte haiek ez ziren alferrik pasako. Bere jakinduria eta hizkuntzetarako zuen zaletasunak bultzaturik, euskera, frantsesa, latina eta grekoa sakontzez gain, ingelesa ere ikasten hasi zen. Bestalde, Kulpen filosofia gaiak eta Menendez Pidalen gramatika aztertzeari ekin zion. Mila 1953ko urtarrilaren 13an kartzelatik irten eta errenteriara itzultzen da. 7 urte pasatu dira etxetik irten zenetik. Errenterian bizitzeko moduik ez zegoen. Nik lehengo lantegia galdua nuen, bueno, oso ederki hartu ninoten, baina lanik etxeaten eman. Orduan, bazen beste zera bat, momentu hartako enpresari zera trebe eta ausartoietako bat, Madrilen zera bat jarri nahi zuena, eta hortarako ni aukeratu nioen. Koldo, Madrilera doa beraz, kontable lanak egitera. 27 urte zituen.
Bigarren Mundu Gerrak itxaropenaren ateak zabaldu zituen. Joseba Arretzolak kartzelan emandako hitza gogorarazi zion eta klandestinitate lanetan jardun zuen. Frankismoaren aurka zuten talde eta erakundeak bete-betean ari ziren lanean. 1945ean Alemaniak gerra galdu zuen eta Espainiako egoera politikoa aldatuko zela amestuz, Koldo Mitxelena ezkutuko lanetan arituko da Madrilen. Galeuzka erakundearen partaidea zen eta Galiziako zeneteko delegatua zen Ramon Pineirorekin bizi zen pentsio berberean. Poliziak bilera klandestinoen berri izan zuen eta zenetekoak atxilotu ondoren Koldo ere kartzelara eraman zuten. Mila 1946-tik 1948 arte, Alcalá de Henares, Yeserías, Ocaña eta Talavera de la Reinako kartzelak ezagutuko ditu. Koldok zioenez, ikasteko modu bakarra geldirik egotea zen, bai gaixotasunagatik, bai espetxean egon beharragatik. Hizkuntzari buruzko ikasketak egiteko asmo sendoarekin atera zen kartzelatik. Herrira itzuli eta bizitza normalizatuan murgiltzeko erabakia hartu zuen. Ama ikusteko gogo biziarekin abiatu zen errenteria aldera. Tamalez ama 1948ko azaroan hil zitzaion. Juana Juriagerrak Koldori idazkari lanak egiteko eskaintza luzatu zion. Klandestinitate lana ezkontzarekin kontrajarria bazegoen ere, Matilde Martínez de Ilarduia bizitza osoan alboan izango zuen arabatarrarekin ezkondu zen. Matildek eta Koldok bi seme-alaba izan zituzten, Itziar eta Rafael. 1948ko ikasturtean filologia klasikoaren ikasketak egiten ditu matrikulaketa librean Madrilen. 51ean lizentziatzen da ohoreko aipamenarekin. Euskarako klaseak ematen ditu Donostian. Irunen latina, grekoa, matematika eta zientziak erakusten ditu. Y es el único caso que se ha dado. Matrikula librean lizentziatu eta lizentziatura sari nagusia jaso duen kasu bakarra da. Eso era insólito. Hori etzen inoiz gertatu, baina berak lortu zuen. Vallejok hau esan zidan, ez zazute Mitxelena utzi, gure hizkuntzalaririk onenetakoa izango baita. Koldo Mitxelenaren lanak errekonozimendu ugari jasoko du. Euskal Herriko kultur gizon ospetsuenekin harremanetan jarriko da. Fausto Arozena, Arrue, Aialde, Etxaniz, Horixe, euskal kulturaren pizkunde berriarekin bat egiten du. Euskal Herritik atere garaiko intelektualekin erlazionatzen da. Hala nola Madrileko Unibertsitateko katedradun Jose Vallejorekin, Salamankako Unibertsitateko Antonio Tobarrekin, Pio Baroja, Julio Caro Baroja eta abarrekin. Koldo Mitxelena, 1952an Euskaltzaindian sartzen da. 1953an Gipuzkoako Aldundiak Seminario de Filologia Baska Julio de Urquijo sortzen du. Koldo Mitxelenaren aurrekari penalak zuzendari izateko oztopo ziren eta idazkari izendatzen dute. Arrue eta Irigaraiekin batera Egan aldizkarian parte hartzen du. Urquijoren seminarioko lana oso garrantzitsua izango da euskararen ikerkuntza filologikoarentzat. Tesi doktorala prestatzen hasten da eta seminarioaren bitartez munduko hizkuntzalari eta hizkuntza erakundeekin harremanetan jartzen da. 1953an bere lehen liburua argitaratzen du, Apellidos Vascos. Ikastolen sorrera bertatik jarraitzen du eta etengabe hitzaldiak eta klaseak ematen diardu. Hizkuntzalari sonatuenekin parekatzen da. Aurrera doa atsedenik hartu gabe. Bere jarduerak jada ez duetenik izango. Tobarrek ni ezagutu ninoen hemen, eta ni, hain zuzen ere, bere etxai, adiskide baino gehiago zen baten esan dezagun segiziokoa nintzen. Eta alaz guziz ere, Tobarrek, ez dakit. Bera jengo du zergatik, Salamankara eraman nion.
1955ean, Salamankako Manuel de Larramendi katedran parte hartzeko eskaintza luzatzen dio Tobarrek. Atlas linguistiko basko eta euskal aditzaren zenbait alderdi lantzen ditu Lafontekin batera. Etzekien orduan Koldo Mitxelenak, Salamankara joateak ze garrantzia izango zukeenaren bizitzan. Salamanka izan baitzen Koldorentzat jakintza iturria eta profesionalki gailurrera eramango zuen hiria. Mitxelena bere zentzuz oso analitikoa zen, zientifiko gisa jokatzen zuena eta hizkuntzalaritza hartu zuen ez ofizioz, hizkuntzari ospea eman zion mundu guztian, eta gainera berak esaten zuena, gure herria ezek nabarmentzen badu, euskarak dela. Juan San Martin euskaltzainak eganen argitaratutako ale berezi honetan sakon aztertzen du Koldo Mitxelenaren lana. Fonetika historika baska tesiarekin doktoradutza lortzen du, baina katedradun izateko eragozpenak zituen. Landeku bat izateko, nola esako nuke, nik nuen eragozpen larria. Hortarako papetxo bat agertu behar da, antecedentes penales. Beste bidea zen, esate baterako Mitxelena jarri beharrian Mitxelena jartzia. Eta gero konpoketa txiki bat egitea. Hau da, zoritxarrez hau da, falsificación de documento público. Baina hau egin duen. Salamankako Unibertsitateak Indo-Europearraren katedra sortu zuen, eta Koldok paperak garbitu zituenez, Indo-Europear hizkuntsalaritzaren katedra buru izatea lortu zuen. Idaztea eta liburuak argitaratzea ez ziren alde batera geratu. Hor daude, hizkuntsalaritzan oinarrizkotzat jotzen diren liburu hauek, Historia de la literatura vasca, Lenguas y protolenguas eta Textos arcaicos vascos. Euskaltzaindiak aho batez eskatutako euskara batuari buruzko txostena Arantzazun aurkeztu zuen 1978an. Ortografiaren proposamenak tirabira gogorrak sortu zituen. Euskaltzaindiak tinko eutsi zion batasun bideari eta urteak aurrera sineskortasuna lortu zuen. Begien biztan dago, euskarak iraungo baldin badu, beharrezkoa duela, forma estandar moduko bat. Dabigun euskara forma hori utxik eta katsik gabekoa denik. Ez nuke esango inondik ere, baina, nik uste dut obedela hori lehengo ezer eza baino. Guk izan dugun lehenbiziko administrazioaren berezimendu ikaragarria da hori. Atzetik zuen alderdiaren babesik eta laguntzarik gabe hori sartu izana. Berak Koldo egin zen, batzordian buru. Da, berak batzordian azaldu zituan, bere alde batetik ikuspuntuak, bestetik ikuspuntuak deneri entzuten zekian, entzun, eta oharra jaso zituan. Da, berana izan zen txostena. Koldo Mitxelenak ukan duela eragin ikaragarria, Arantzazun, 1978an. Hor, lortu du Koldo Mitxelenak filosofia bat, euskara batuaren filosofia. Nuntik nora joan behar zen, zein hildo behar zen urratu, eta hortik segitzen dugu orai ere. Erabili behar da zuen hizkuntza nahi, eta ez herrikoa biharko du izan, herriak ulertuko aldin badu. Jakina, noski, beti ez da herriak kalian edo taberna egiten duen hizkera bera egiten, baizik eta, maila gora okua. Beti arriskua dago gauzak gora jasotzeko gogo horrekin, gauzak goreki jasotzea, ez da hor dago arriskua. Zer utzi zigun Koldo Mitxelenak? Gauzak, gertaerak eta liburuak zehazki eta rigoroski ikertzeko legea. Koldo Mitxelenak bere lanien bitartez eskueran jartzen dizkigu euskerak bizirik segitzeko beharrezkoak ditugun bitartekuak. 1979an Pariseko Unibertsitateak Euskal Hizkuntzalaritza konparatzaileari buruzko ikastaroak ematera gonbidatu zuen.
Erranen dut talde batetik, badela Parisen erakunde bat. Eta hori deitzen da la Société de Linguistique de Paris. Eta erakunde horrek biltzen ditu munduan zehar diren hizkuntzalariak. Eta hortan sartua zen Martine. Eta Martinetek sagarazi zuen Koldo Mitxelena, erakunde hortan. Eta han, nik uste dut Koldo Mitxelenak erakutsi zuela nor zen. Pariseko egonaldiaren ondoren, Salamankara itzultzen da berriro. Koldorentzat eta haren emazte Matilderentzat garai hunkigarria izan zen hura. Alde batetik, Salamankak besoak zabalik hartu zituelako eta bestetik intelektualki eta profesionalki oso emankorra izan zelako. Gasteizera, Euskal Unibertsitatera etorri behar izan zuenean, beti aipatzen zuen Salamanka malenkonia ikutu batekin. Etzen harritzekoa. Salamankako Unibertsitateak Euskarari inork baino lehenago ireki zizkion ateak eta Koldoren nagusitasun intelektuala frogatzeko erraztasun guztiak eman zituen. Taberna honetan ematen ziren irakasleen arteko solasaldiak. La siguiente departamento dice que ya está hasta los derechos de que vendían cosas. Gogoan dut oraindik non eta nola ezagutu nuen. Anaia eraikinaren eskaileretan izan zen. Bera irteten eta ni sartzen. Ni baino gorago zegoen, gorago bai, fizikoki esan nahi dut, eta txundituta utzi ninduen. Manuel Moiak, filologia romanikako irakasleak zera esan zigun. Jakintxu bat etorriko da zenbait gai harrigarri irakastera. Beno, jakintxuari entzutera joan ginen, ezken nion ez zer ulertu. Esaten zuen guztia oso berria zen guretzat. Momentu hartan, estatu batuetako aldizkari espezializatuetan irakurtzitezken gaiak ziren. Oso bertatik bizi izan zuten Salamanka eta Salamankako Unibertsitateko giroa. Hemengo arazoak barrutik ezagutu zituzten, haienak izango balira bezala. Gizatasuna eta zientifikotasuna bat etor daitezke eta nire ustez unibertsitate honen meritua izan da gaztelera ez diren beste hizkuntzez ere arduratzea. Koldori entzunaz ondorio hau ateratzen genuen. Hizkuntza kultura ezagutzeko bitartekoa zela. Hark zuen komunikatzeko ahalmenak, gai ez ezagunak eta urrutikoak, bertakoak bezala sentitzea lortzen zuen. Haren zenbait liburu, doktorautza tesia esaterako, gaur egun oraindik eredugarri dugu ikerketaren alorrean. Urte asko pasatu badira ere gainditu ez den eredua dugu. Lenguas y protolenguas, hizkuntzalaritza teorikoaren eremuan eta zuk diozunari jarraituz, mende honetako 4 edo 5 liburu garrantzitsuenen artean dagoela uste dut. Euskal Herritik estatuari egiten zitzaion eskari nagusienetako bat Euskal Unibertsitatea sortzea zen. 1977an Gasteizen Filologia eta Geografia Historia Fakultatea eraikitzen hasi zen. Nor egokiago Koldo Mitxelena baino Euskal hizkuntzalaritzaz eta indo-europearraz arduratzeko. Problemak azaldu egiten zituen hori zen batez ere. Soluzioak, ala irten bideak ez zituen alan oso garbi ematen, gustatzen zitzaion problemak azaltzea, problema nun zegoen hori oso garbi erakuste hori bai, hau da zer zen problema eta zer etzen problema edo pseudo problema izan ditekeena ez da, eta gero problema horiei irtenbide bat emateko metodoa zein zen. Nik uste dut Koldoren lanean batez ere metodoaren kontua dela garrantzitsua. Ni konturatu nintzen, bat batian, kompetentzia egetzegoen lekua Gasteizela. Bai, han horiek jarri zuten zerbait, diputazioak zeraren edo aurrokajak jesuiten laguntzarekin, baina gero hori desegin egin zen, ez dakit nola, eta han ez zegoen ezer. Eta han zerbait jarri nahi zuten. Eta lekua bat zeukaten jartzeko gainera. Uste, niretzat Koldo Mitxelena izan da eredu bat. Nire bizitzarako eredu bat. Unibertsitatean batez ere, eta unibertsitatean ez bakarrikan gaietan, gai akademikoetan, baizik eta unibertsital bizimoduan portaera bat. Naiz eta atzean, Salamankan, bere bizitzaren une hunkigarrienetako bat utzi, Euskal Herrira itzultzeko ametsa egia bihurtzen da.
Koldo Mitxelena Euskal Unibertsitateko lehen irakasle ohia izan zen eta hori zela eta unibertsitateak omendu egin zuen. Aipatu beharra dago Mitxelenaren orozaletasuna. Politika mailan iritzi trinko eta sakonekoa zen. Bere iritzi mamitsuak gogor defendatzen zituen. Denetik irakurtzen zuen, historia, matematika, literatura, zinea. Zine kritikalari ospetsua izatera iritsi zen. 1978an Donostiako zinemaldiko epaimahaikide izan zen. Idatzitako lan ugari utzi digu. Argitaratutako liburuak eta artikuluak 700-etik gora dira. Liburuen artean aipatzekoak dira ere Sobre el pasado de la lengua vasca, Comparación y reconstrucción lingüística, Lengua e historia, Palabras y textos, eta orotariko euskal hiztegia. Berak pasatzen zuen lanea joaten zen, eta gero etxera itzultzen zen, eta beti etxean lanean. Hau da, berak gehien maite zuen tokia izan etxea, ez? Despatxua, oian irakurri egiten zuen. Ni beti horitzen dut, ordubietan edo goizeko ordubietan itzaltzen zuela, beti egunero argia. Gauza gehiago dakigulako, ordukoek zekitena badakigu, eta horri beste zerbait erantzi diogu. Bien, sigamos adelante. Bueno, ya se ha señalado que Bascongado no ha tenido valor peyorativo. Ez zuelako uste Nafarroa bakarrik ibili behar zuenik, baizik eta gu guztiok, nolazbait ere Nafarroaren seme-alaba ginela. Eta jakina... Na allen denen, die mir mit ihrer Anwesenheit oder mit ihr Andenken ihre Verbundenheit bezeugt haben. Vi que había una clave que permitía traducir mecánicamente y sin ninguna dificultad el vizcaíno a la forma de guipuzcoano que yo estaba acostumbrado. Batzuen eta bestien arteko no esango genuke, izan daitekeen tartia osin bat bio ez den. Bueno, Euskaldunok ez norbait baldin bagara, ez da, guk ez dugu oraindik egin behar genuena. Azken urteetan sari eta izendapen ugari jaso zituen. Bordeleko Unibertsitateko doktor honoris causa, Hamburgeko Osian saria, Bartzelonako Unibertsitateko doktor honoris causa, Menendez Pidal saria eta Alfonso Amargarrenaren gurutzea, Euskal Unibertsitatearen omenaldia eta Eusko Jaurlaritzaren omenaldia. Koldo Mitxelenaren ekarpen handienetako bat, orotariko euskal hiztegiaren proiektua da, baina ez zuen argitaratuta ikusteko ahalbiderik izan. Beste hizkuntzetan ba alda horrelako hiztegirik, eta nik esango nuke baietz, eta guk ba aldugu horrelako hiztegirik, eta nik esango nuke, bueno, oraingo mailan ez. Euskal hiztegintzan nik uste dut ekarri duela beste alorretan, euskal estudioen beste alorretan ekarri duena. Bi gauza uztartzera, gure historia orain arte euskarazko egitenak zeuden, eta bezalatik zeuden linguistika edo teoria egitenak. Nik uste dut lehendazik aldiz gure historian persona bakar batian biltzen dira bialdiak. Euskara ondo menderatzen duena, eta eman dezagun alde teorikoa ondo menderatzen duena. Eta hiztegi kontuan ere hori egin du. Agur adiskide kutxun, lagun zorigabe, azpildu gabeko bihotzaren jabe, onerako zabal, ederrak subera, atorkit onuzki gaur oroimenera.